Pasaia saioa hasteko Baratze Baserri eskola bisitatuko dugu. Eskola hauek baserriko eta baratzeko munduarekin lehen harremana dira haur askorentzat. Basque Culinary World Prize sariaren berri emango dizuegu. Sierra Leonako Fatmata Binta sukaldariak jaso du. Urte luzez ikertzen eta esperimentatzen aritu ondoren, Life Orekamendian proiektuaren lanak amaitu dira. Hego eta Ipar Euskal Herriko hainbat erakundek hartu dute parte lan horietan. Azkenik, Kortezubiko Santana esnekiak etxaldea bisitatuko dugu. Haien lan egiteko modua eta egiten dituzten produktuak ezagutuko ditugu. Ohiko jarduera eta normaltasuna itzuli dira Baratzera eta beste bi euskal eskoletara, Lurraskara eta Lapurriketara hain zuzen. 1980ko martxoan ateak zabaldu zituenetik, haurren zalapartek poza barreiatzen dute Euskadiko lehen baserri eskolako eremuetan. Pandemiak ekarri zituen murrizketen ondorioz, 3 baserri eskolak itxita egon dira denbora luzez, eta berrikitan Eusko Jaurlaritzaren eta aziren laguntza jaso dute. Baratzen bakarrik 12 lanpostu sortzen dira. Baratze, hasi zen lagunen artean, gure ikasketak amaitu ostean, planteatu ginen baserri eskola bat egitea, eta gero, 1980an, martxoareko 20an, zabaldu genuen Baratzeko atiak. Langileen inplikazioa funtsezkoa izan da urte gogor horiek gainditzeko. Guztiz itxita egon zen eta gure pertsonal guztia etxean gelditu zen, danok, 12 gara. Eta, hori pasatu ostean, urte tardi pasatu ostean, lortu genuen zabaltzea berriro, eta pertsonal berdinarekin ilusioaz hasi ginen berriro. Gauza berdinak egiten, baina postasunez. Elkartea orain dela urte asko sortu zen, baina orain pandemiarekin diru laguntzak lortzeko Eusko Jaurlaritzatik edo zein lekutik lan gehiago egin dugu, eta hemendik aurrera ja lanean gaudenok, saiatuko gara denon artean, Hasi Fundazioarekin, Eusko Jaurlaritzarekin eta mundu guztiarekin baserriko mundua hirietara eramatea. Baserri eskolek baserriko bizimodua eta ohiko lan jarduerak ezagutarazten dizkiete ikasle gazteenei. 30 urte hauetan lortu dugun gure lanarekin izan da hiriko umei nekazaritza eta baserri bizimodua hurbiltzea. Gu nabaritu dugu umeak gero eta kontaktu itxiago daukate. Eta momentu honetan oso derrigorrezkoa beraientzat baserriko mundua, bizitza, haiek jaten dutena, nondik dator, eta hori guztia jakitea. Loiuko Urdaneta ikastetxeko ikasle hauek lehen hezkuntzako 4. mailakoak dira eta gaur dute azken eguna Baratzen. Logelak jaso eta motxilak gela batean utzi dituzte. Orain, gozaltzeko ordua da. Amaitzean ikasleek mailak jaso eta hondakinak edukiontzietara bota behar dituzte. 4 taldetxo egin dituzte esperientzian eta jardueretan parte hartzeko. Gutxi gora bera orduero aldatzen dira jardueraz. Urtza, euskalanez eta artisautza arduratzen den monitorea da. Baserrietan ohikoenak izaten ziren lanak tailer honetan egiten dituzte. Baserri eskolan saiatzen gara edo gu saiatzen gara bintzete baserriko bizi moduko hainbat arlo lantzen. Adibidez, erlegintza landu egiten dugu, argizaria landu hemen kandelak egiten. Beraren garrantzia baserritarren bizi moduan zein izan den, umeei erabaten edo beste baten azalduz. Txarlik bere taldeari lagundu dio abereen instalazioak bisitatzen. Jaten emanez, aurrak ohitu egiten dira etxeko hegaztiekin, astoekin, hazienda nagusiekin eta ardi latxekin.
Haietako askorentzat, hau da animalia hauengana hurbiltzen diren lehen aldia. Esperientzia urduritasunez eta ilusioz bizi dute. Joaten gara animaleak ikusten, ze animali diren zarrazakoak, zer ematen duten gauzak eta garrantzizkoenak, eta gero ja kontatu pizka bat animaliekin oitzeko, lastantzeko, janaria eman, eta hori. Ume hauek normalean ez dira goten animaliekin kontatuan eta hori, horrela animaliekin oitzen dira pizkatxo bat, batzu beldurtzen dira, orduan ez du derrigortzen. Nahi duenak egiten du, ez duena nahi, ez beldurtzeko. Baratzeko berotegi batean lorezaintzaren mundua topatu dute. Jarduera lasaigarri eta aberazgarri baten printzipioez gozatu dira. Lurdesek lorezaintza sakon ezagutzen du eta ikasleen interesa bereganatzen ere badaki. Tailerrean ikasleek interes handia erakutsi dute. Gure asmoa da loreen bitartez umei naturarekiko maitasuna erakartzea. Hori da gure asmoa honekin. Ia ur guztien jarduerarik gogokoena zaldi gainean ibiltzea da. Animaliekiko kontakturik hurbilena da zalantzarik gabe. Zaldiz zibili dira banan-banan eta paseo txiki batez gozatu dira umeekin ohituta dagoen zaldi baten gainean igota. Asko gustatzen zaie. Da gehien gustatzen zaiena. Respeto handiz, tratatzen badizu, haie bebai, super respetutxo izango dira. Eta majua dira, Rosa, Ziortza eta Pilar, hirurak Urdaneta ikastetxeko andereñoak dira, eta lehen hezkuntzako 4. mailako ikasleekin egon dira baratzen. Ikasleak hiri ingurune batekoak dira eta ikastetxeak oso positiboki baloratzen du baratzeko egonaldien esperientzia. Gure ikasleak normalean bizi dira hiri batean, beti dauz igual kotxen artean edo hiriko entorno horretan, ezta? Eta orduan Urdanetarentzat gure ikasleak hortik ateratzie eta ekartzie naturan edo lako euskal baserri batera eta baserrietan egiten diren gauzetan zuzenean parte hartzea eta beraiek ikastean nola egiten zen lehen, nola egiten den orain ere bai, guretzat super garrantzitsua da eta umeak amaitzen dute esperientzia ikusgarria eta oso pozik eta jarraituko dugu ariketa hauek egiten edo jardu hauek egiten. Baserri eskolek hirimundua landamundura hurbiltzen dute. Funtsezkoa da gaztetxoek baserriko bizitza ezagutzea, elikagaiak ekoitziz, kultura tradizionala transmitituz eta natur ingurunea zainduz baserriek egiten diguten ekarpenaz jabetu daitezen. Hilaren 16an, Donostiako Miramar jauregian, Basque Culinary World Prize lehiaketaren 7. edizioa izan zen, eta Sierra Leoneko Fatmata Binta sukaldariari saria eman zioten, Fulani Kitchen Fundazioaren bidez, Fulani kulturaren eta sukaldaritzaren muina zabaltzeagatik. Sari banaketan parte hartu zuten besteak beste, Eusko Jaurlaritzako Arantxa Tapia sailburuak, Pedro Subijanak, Train Hanemanek eta Vicente Atxak. Fatmata Bintak ondo merezita dauka Basque Culinary World Prize sari ospetsua. Joan den astean Life Orekamendian proiektuaren amaierako mintegia antolatu zuten Arantzazun. 6 urtez proiektu honek mendikolarreen egoera aztertu du Hego eta Ipar Euskal Herriko kontserbazio bereziko eremuetan eta degradazioa saiesteko hainbat ekimen bultzatu ditu. Life Orekamendian proiektua Europar Batasunak besteak beste finantzatzen du eta hainbat erakunde, elkarte eta partikular inplikatu ditu bere helburuak lortzeko. Eusko Jaurlaritzak haziren bitartez gidatuta,
Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko Foru Aldundiak eta IOBE eta Neiker sozietate publikoak ditu parte hartzaile. Erakunde horiez gain, Euromontana elkartea, Ipar Euskal Herriko Laborantza Ganbara eta Akitaniako Conservatoire d'Espace Nature erakundea ere proiektuarekin bat etorri dira. Jakina, abeltzainen lankidetza funtsezkoa izan da euren esperientzia eta ikuspuntu profesionala eman baitute. Helburua anbizio handikoa da, Natura 2000 eremuetan mendiko larre eremuak kudeatzeko estrategia komun bat garatzea. Horretarako, eremu horietan kontserbazio interesen eta premia sozioekonomikoen arteko oreka bilatzea beste biderik ez dago. Adolfo Uriarte, Eusko Jaurlaritzako natura ondare eta klima aldaketaren zuzendaria da. Proiektuari jarraipena ematearen alde dago. Horrelako proiektuetan, Pirinioez bi aldeetako informazioa bateratzen da, eta gai interesgarriei buruz hitz egiten dugu. Zer egin behar dugun, batzuek eta besteek jarduerak bateratzeko eta espazio horiek hobetzeko. Hori guztia garrantzitsua da. Administraziook ideia horiek bildu eta garatzen ari garen araudietan txertatzen saiatzen gara. Gipuzkoako eremu zabalak kontserbazio bereziko eremu gisa sailkatuta daude eta LIFE orekamendian tresna bikaina izan da lurraldeko larreak berreskuratu eta kontserbatzeko. Alde batetik proiektuaren beraren helburua, nahi dena da Gipuzkoako mendiko larreak, larre biziak, eremu biziak izatea, non abeltzainak izango ditugun eta pertsonak garrantzitsuak izango diren eremuak, eta beste alde batetik proiektu hontan nabarmendu nahiko nuke erabili den gobernantza eredua ez. Adostasunak lortzen saiatu gera, mendietako jabeekin, bertako abeltzainekin, politikariak, teknikariak, eta lortu den zerbait da, eta aurrerantzean ere horrela jarraitzea nahiko genduke proiektua bukatu baldin bada ere, ez? Arantzazun egindako mintegia txango interesgarri batekin amaitu zen. Txangozaleak Artzain eskolatik abiatu ziren eta guztira 25 lagunek parte hartu zuten. 10 kilometro inguruko ibilbide batean Arantzazutik gertuko leku batzuk bisitatu zituzten. Horietan guztietan hainbat ekimen gauzatu dira azken 6 urteotan. Ikuspegi ederrek ibilaldia arintzen lagundu zuten. Duela 2 urte elorri asko zegoen eremu batean sastrakak kendu eta aska bat eraiki zuten txangozaleen lehen geldialdia hor izan zen. Potokak ikusten ziren. Ganadua ona da elorria gehiegi ez zabaltzeko. Jarraian hurrengo puntura jo zuten. Duru izeneko inguruak dira. Bertatik zabalaitz tontorra agertzen da ezin ederrago. Hemen karduen ugaritzea kontrolatzeko hainbat saiakuntza egin dira. Hurrengo jomuga eskista izan zen, eta beste aska batera hurbildu ondoren Maialen Malinaren txabolara joan ziren. Artzain gazte honek larre garaietan du oraindik bere ardila txartaldea. Maialen Artzain eskolan trebatu zen eta Idiazabal gazta egiten du Gizaltza izenpean. Ni hasiko nintzen 2010 hola, eta nahi betian ikustu txet ardixak, eta guk astaia egiten du, eta gero baita daku behisak, eta hori okelia, behi okelia saltzen. Gure hemen zonaldian arantza asko kendu daue, eta biharra hundixe hauen, da oin askoz garbixe dugu. Ardixan dako eta behisan dako eta danan dako. Hazi arduratu da parte hartzaile guztiak koordinatzeaz. Lan nekeza, baina arrakastaz burutua. Maialenen txabolaren ondoan, Amelia Azikoak 11 bat prestatu zuen Idiazabal gaztarekin eta Arabako Errioxako ardoarekin. Azik proiektuan betetzen duen zeregina azaldu zigun Ameliak.
Así ha sido el coordinador de... 6 urte hauetan, hasi izan da proiektuaren koordinatzailea. Asmo handiko proiektua da. Eta koordinazio lana ez da batere erraza izan. Proiektuak 8 bazkide dituelako. Euskal Herrian, mendiko larreen egoera zein den jakiteko diagnostiko bat egin dugu. Eremu batzuetan, sustrakadiak ugaritu direla egiaztatu dugu. Eta horrek arazoak ekar ditzake. Arrazoiak zeintzuk izan daitezken aztertzean, konturatuko gara, arazoa ez dela gure larreetan ganadu gutxiago egotea. Izan ere, toki batzuetan arazo bera dute. Aberez ama handixea izan arren. Ganadua gobernatzeko modua aldatu da, eta arazoa hori da. Ardi gutxiago daude, eta gero eta behi gehiago. Behiak mendian aske ibiltzen dira eta lekurik irisgarrienetara joateko joera dute. Horregatik eremu batzuk larratu gabe geratzen dira eta azkenean sastrakaz bete. Euromontana elkarteak ere parte hartu du proiektuan. Ideiak trukatzeko eta mendiko larreen kudeaketa hobetzeko, Europan egiten diren jardunbide egokiak bildu ditugu Euromontanan. Errumaniara, Norvegiara, Suitzara eta Europa osora jo dugu ideia bila, praktika horiek hemen trukatu eta errepikatzeko. Gipuzkoan, etorlurrek egin ditu tokian tokiko lanak. Gehien bat gure lana bideratzen deuna da mendiko larren kudeaketa. Gipuzkoan herri onurako mendi die gehienak. Horti aparte baita aigea etorlur bezala mendi jabetza pribatuko mendi batzutan lan egiten, Ernio eta Berastegi momentu honetan. Nun bere horko lurrek guk hartzen ditu 15 urteko hitzarmen batekin eta hori ikan egea larre hobekuntza lan batekin. Etorlurrek eskarmentu handia du lan horietan, baina teknikarien eta abeltzainen arteko lankidetza funtsezkoa izan da. Nik uste 6 urteotan eindan lana guri etzaio lan arrotzao ezberdinein, gu pixka lehen ohitutan genden mendikan lan egiten, Gipuzkoko lurralden larren ataleti lehen mendikan lan egiten eginen lana die. Eta oain emekuki deuna hemen da, bai Euskal Herriko beste lurraldeekin, iparraldeekin, harreman zuzena, ez? Orduan, alkarrezagutzu dugu, ikusi dugu bakutzek bere eremutan lana nola egiten doan, alkarren arteko bai tekniko eta abeltzainekin harremana zabala izan da, eta nik uste, proiektok bere laguntza eman dola. Ona izango litzeke jarraipen bat izatea, eta danon artean kapazian, Euskal Herriko mendiri egoera on baten mantentzea eta abeltzaintza bizi bat mantentzea. Taldeari familia argazki bat atera zioten Artzain eskolara abiatu aurretik, eta bertan bisita bat antolatu zieten eskolako instalazioak ezagutu zitzaten. Life Orekamendian proiektuak mendiko larreen erabilera sozioekonomikoak eta jasangarritasuna orekatzeko oinarriak ezarri ditu, espazio naturalak mehatxatzen dituzten arriskuak ugariak direlako. Santana esnekiak esnetarako behi ustiategi bat da. Kortezubiko Terlegiz auzoan dago Santana baserriaren ondoan eta 1976an jarri zuten martxan. Gaur egungo titularrak Jonathan Txertudi eta Maider Uriarte dira, baserri horretan jaioa bata eta sortzez Aulestikoa bestea. Biek aurkeztu digute euren ganadutegia. Frisiar arrazako 140 abelburu eta 115 hektarea lur larratzeko, segatzeko eta artoa ereiteko. Honen ganadaritzen historia da, 1976 hasi zala nira etxeta ama behigaz, beran egunin hasi zien. Apurka jungara azten, gaur egun deko zen 152 burutara arte. Ni 2005 urtien inkorporen nintzen, haitxegaz, komunidade bienes batera. Eta apurka, gaur gauzen situazioa arte, nau 2008 urtetik nire mastigaz, komunidade bienesin.
Jonathanek 17 urte daramatza abeltzain profesional gisa lan egiten, baina etxean betidanik ezagutu du abeltzaintzaren mundua. Maider berriz, 2016an hasi zen Santana esnekiak etxaldean lan egiten. Beti 16-17 urtetik, beti guzti izan azte hau mundue, gero ja 26 urte egin zenin, komunidade bine zera inkorporen nintzen haitxegaz. Ja, desidiun egin berton geratzi, Bueno, ni beti torri naz baserri mundutik, beti ukitaz etxen animalizek, beti guztau jaten mundu hau. Ni berez lanbidez abokatue izenaz, eta orduan nire lan eukine ban, 2016 urtin, nire zenarra nahi eta bitor txortu di, hilin zan, eta orduan aukiri eukine ban, negozio familiar honetan sartzi. Eta beragaz batera, eruti hau guztiz aurrera. 6 urte igaro dira, eta orain arte horretan eman duen denbora oso ondo baloratzen du. Familia hau landa eremuan eta lehen sektoretik bizi da. 2 alaba dituzte, eta abeltzaintza haien bizimodua da. 6 urte pasau di jadanik, eta, ez da lanbide bat, baizik eta bizimoduera bat da, egunero iten dozu lana, eta lanagaz batera, familiz eta artekatzen dozu, eta zeu gestionetu zeure egunerokotasune. Esne ganadutegi batean jarduera errentagarria izango bada, beharrezkoa da etengabe trebatzea eta gauza berriak ikastea. Formazioa hemen munduen basiku da. Egunero, urtero ez egunero, iketzi bida zozer barrize, horretarako gauz beti dana mejorretan, azkeneko momentu gauz beti inkorporetan granjara, eta fundamentala da, eurrera segitu behar bada, fundamentala da beti topera preparaute goti eta ondo preparaute goti. Nobera bai personalmente eta ganaderitze bai preparaute goti eurrera segitzeko. Maider eta Jonathan Jersey arrazako behi txiki batzuen ondoan gelditu dira. Esnekiak egiten dituzten abeltzainek gero eta gehiago erabiltzen dute Jersey arraza, Santanan bezala. Abereen elikadura funtsezkoa da haien produktibitaterako. Santanan elikadura zaintzen dute. Pentsua nahasgailuarekin egin eta hortik banatzen dute. Alimentazioa azken baten honentzat, behintzat, pilar fundamentala da. Ameneko 11 kilo zilo bedarra, 20 kilo harto zilue, bat lastuena eta 9 kilo pentsu. Zilo bedarrena eta hartuena, etzien egin de, horretarako dekoguz zenun 16 hektareak, aldanik kalidaderik handizena konsegituteko, beti esne kalidadie, da euren ondo egoti konsegituteko aldanik onduen. Genetika ere funtsezkoa da. Euren emeekin hobetzen dute hazienda. Aberekin intseminazio zentro ospetsua arduratzen da haziaren kontuaz. Genetikamente, ezkenen gurtitan gorakadie oso handi izen da. Euren osasuneko bizimoduen da danien. Batez be, euneko 85 aberekin ikuguzetagu. Eukigun genetikin gorakadie oso handi izen da. Irago azkeneko gurtitan. Kria guztize etzeku da, euneko behintzak eta behintzat danak intzeminetan die, euneko 80 behintzat seksau intzeminetan die, eta behizek genomikuaz, genetikan azkeneko limitien egoteko. Santana ganadutegian, Jersey arrazako arren aldeko autua egin dute Frisiar emeekin gurutzatzeko. Hazia ere aberekinena da. Jersey arrazako behien esneak oso ezaugarri onak ditu esnekiak egiteko. Azkeneko 2-3 urtitan, hasi gara Jersey begaz, F1 batzuk ataraten. Guk elaboraten dugulez, gure esniek, gure gaztaiek eta gure jogurrek, aprobete esnien kalidadie, medile, gehiago altzetako, horretako optegu Jersey gaitxik. Duela 12 urte jesteko robot bat instalatu zuten Santana etxaldean. Horrelako tresna garrantzitsu bat jarri zuen lehen etxaldeetako bat izan zen. Behiak euren kaxa egunean 3 aldiz igarotzen dira robotetik. Horri esker, ekoizpena handitu eginda, baina batez ere ganaduaren ongizateak egin du hobera.
Bai, 2010 urtean inkorpore zanin robota, ikusi egun bentak izen da oso handize. Behizen bizimodu kalidadien sobre todo. Hirugarren eaztaldia automatikamente sartzen da, eskubiarri parik. Eta horrek askon segiutezu, euren ondo egona, 2 ordutik 2 ordure, behi guztien informazio dugu bai mobilien, bai roboteko pantailatan. Eusnarrak, temperaturak, euren umezkiek, horrek askon segiutegu behizen bizimodu luzetzie eta euren ondo gotie. Animalezen bizimoduen mejorek edan automatikamente guri mejore goitzen da. Flexibilidad egitza gamotetzu robotak, sobre todo orduetan, azken baten bizimodu bi edan ontzako, bai behientzako eta gurentzako. Prestaketa gela oso ondo egokituta dago baserriaren beharretara. Une honetan, Maider jogurta egiten ari da, jogurta basoko fruituekin. Esnea zuzenean saldu dute beti, baina orain filosofia hori zabaldu nahi dute esneki berrietara. Gure helburu da, gure gaur egungo egoera ikusitze zelaku dan, gure behizen esniri alik eta usorik onena emoti. Eta horretarako, hasi ginen, gure behizen esnia zeiniko gure produktu propizuk elaboretan. Dala esnia, dizela jogurrek eta gazta freskoa. Jogurtak Santanako eskaintzaren parte dira eta hainbat jogur mota egiten dituzte. Gaur justo gauz, fruitu gorri zen, jogur kremosue eiten. Hemen, prozesu guztize, dana iken da eskuz. Lehenengo jogur eiteko esni pasteuriztan dugu, gero temperatura jakin batera altzen danien fermentu botatze guz, eta gero aurrengoko egunera arte izten dugu jogurren montetako. Maider Bizkaiko eremuen banaketa arduratzen da. Eremu horiek gainera zabalduztoaz. Lantegi ondoan daukaten dendan ere zuzenean saltzen dute, eta Santana esnekiak.es webguneak bezero gehiago lortzeko aukera ematen die. Guk salmenta zuzena iken dugu gure etxeko dendatik, asteko egun guztizetan. Eta gero hortik aparte, asteko 4 egunetan furgonetiaz banaketi iken dugu, Gernikaldera, Lehartibaiko zonara, Mungialdera eta baita Durangaldera. Esnea zuzenean saldu ondoren, esne pasteurizatua gehitu zioten eskaintzari. Iaz hasi ziren jogurtak egiten eta aurten gazta freskoa saltzen hasi dira. Santanako esne kizetan, lehenengo eta bat egiten genduen esne gordine. Eta 2020 urtean hasi ginen esne pasteurizetan. Litroko, 2 litroko eta 5 eta 10 bidoietan saltzen. Eta gero, 2021 urtean hasi ginen jogurrekin. Eiken duguz jogur diferentiek, alde batetik eiken dugu jogur natural kompaktue eta beste alde batetik zaporezko jogur kremosuek. Eta gero, aurtengo maiatzien, 2022ko maiatzien hasi gara, gure behizen esniga zeiniko gazta fresko egiten. Bede bai, formatu ezberdinetan, 250 gramo, 500 gramo eta kilo bateko formatuetan. Maider eta Jonathan ekintzaileak dira eta produktu eta proiektu berrietan egiten dute lan. Momentuz, honek die gaur egunen elaboratan dugu zen produktuek, baina bai datorren urtera begire proiektu barri batzuk edo ida barri batzuk dekogu sortik. Santana, esnekiak egiten dituen familia ustiategi txikia da. Jonathanen, Maiderren eta haien alaben abeltzaintza ereduak ustiategi mota jakin bat bultzatzen du. Euskadiko lehen sektorearen etorkizuna oro har hortik doa.